Bai, egunon. Udalbatza ezoiko saio honi hasiera emango diogu. Elena, mesedez. Irailaren 25ean egin beharreko hauteskundetako mahaikideen zozketa egingo da. Aceptar esta. Pantalla sorteo. Número de car 9. Todas las mesas. Y realizar sorteo. Arriba. Realizar sorteo. Vale, eginda sorteoa programaren bidez eta eginda dago ja. Beraz? Bai. Egunon, eskerrik asko. Pertsona batzuk kalean galdetu digute ia zergaitik ez den esaten izenak hauteskundeetarako aukeratzen diren bokalak. Ha habido personas que después de como hemos tenido varios procesos de elecciones en los que hemos hecho pues, un par de plenos, esto creo que sería el tercero, nos han preguntado por qué no se dicen los nombres de las personas que sean elegidas. O sea, lo tienes aquí, le ponemos el listado, por ejemplo, marcar todas y poner el listado, pero es que le dan a una. Vale. Tienes aquí para un coñazo. Vale, irakurriko ditut nahi baldin baduzue. Vale. Vale. Distrito bat, sekzion bat, maila A. Presidente Maitane Egia del Valle. Presidente ordea, Raúl Arco Moldes. Bigarren suplente, Javier Iglesias Gómez. Aurrenengo bokala, María Elpidia Bao Diego. Bokal suplentea, Ángel Ibáñez Aranzábal. Bigarren suplentea, Ana Cristina Canteli Flores. Bigarren bokala, Francisco Javier García de la Torre. Bere suplentea, María del Pilar Gutiérrez Velarde. Bigarren suplentea, Valentina Andrea Genea Puskasu. Vale. Distrito bat, sekzion bat, B maila. Presidentea, Iker Larraona Ikaran. Presidenteren suplentea, aurrenengo suplentea, María Ángeles Sevillano Santisteban. Bigarren suplentea, María Mercedes Torres Santisteban. Aurrenengo bokala, Juan María Llano Ariño.
Bere suplentea, aurrenengo suplentea, Patxi Xavier Lezamaz Perier. Bigarren suplentea, Galder Zubiete Campo. Bigarren bokala, Agurtzane Otaola Benito. Bigarren bokalaren suplentea, Arantzazu Latxaga Kano. Bigarren suplentea, Francisco Javier Marro Diego. Vale. Distrito bat, sekzion B, mesa U. Bueno, U maila. Presidentea, Sofía Callejo Martín. Bere aurrenengo suplentea, Jon Aritz Vitorica Luis. Bigarren suplentea, Bernardino Maruri Castresana. Aurrenengo bokala, Miguel Ángel Gutiérrez Rodríguez. Suplentea, Andoni San Juan Pérez. Bigarren suplentea, Alfonso Luperena Moreno. Bigarren bokala, Aitor Galarza Díez. Aurrenengo suplentea, Eva María Estrada Testón. Bigarren suplentea, Natacha García Correa. Vale. Distrito bat, sekzion 3, A maila. Presidentea, Begoña Bolívar Coterón. Aurrenengo suplentea, María Pilar Berrueta Aspe. Bigarren suplentea, Óscar Díaz de Mesones Alonso. Aurrenengo bokala, Yanire González Alconchel. Suplentea, Ana María Castresana Arteaga Gurtubay. Bigarren suplentea, Laura Corral Barrio. Bigarren bokala, Juan Carlos Finistrosa Pisano. Suplentea, María Begoña Veraza Regúlez. Bigarren suplentea, Olatz Canova Saedo. Distrito bat, sekzion 3, B maila. Presidentea, Joaquín Morales Márquez. Suplentea, Lorena Vega Vesga. Bigarren suplentea, Jone Santisteban Ortiz. Aurrenengo bokala, Zaira López Olmo. Suplentea, Yolanda Ortega García. Bigarren suplentea, José Antonio Septién Portillo. Bigarren bokala, Amelia Rosaria Robredo Leizegui. Suplentea, Maite Ortiz Aedo. Bigarren suplentea, David Lacalle García. Distrito bat, sekzion 4, A maila. Presidentea, Alfonso Isla Uriarte. Suplentea, Jesús María Basterrica Larrea. Bigarren suplentea, Francisco Javier Corral González. Aurrenengo bokala, Florentina Txabarri. Suplentea, Mireia Gavira Díez. Bigarren suplentea, Sergio Fontal Merino. Bigarren bokala, Javier Allende Aretxabala. Suplentea, Juan José Hoyos Cabareda. Bigarren suplentea, María Pilar González Sanchoyerto. Distrito bat, sekzion 4, mesa B maila. Presidentea, Pedro Toribio Txabarri. Suplentea, Aitor Zárraga Rojo. Bigarren suplentea, Luz Isabel Torres Vargas. Aurrenengo bokala, Jesús Manuel Lezama Txabarri. Suplentea, Eder Lambarri Macho. Bigarren suplentea, Ignacio Unzaga Saratxaga. Bigarren bokala, Izaskun Belarde Gómez. Suplentea, María Elena Louzau Allende. Bigarren suplentea, Francisco Javier Ortiz Garay. Distrito B, sekzion bat, A maila. Presidentea, Juan José González Santamaría. Suplentea, Íñigo Alonso Veraza. Bigarren suplentea, Rubén Javier Edesa Gómez. Aurrenengo bokala, Sergio García Santamaría. Suplentea, Mikel Argüello Díaz. Bigarren suplentea, Xavier Arranz Benito. Bigarren bokala, Itxaso Angulo Ortiz. Suplentea, María del Pilar Delgado Caballero. Bigarren suplentea, María Jesús Echevarri Gorbea. Distrito B, sekzion bat, B maila. Presidentea, Estíbaliz Nogues Gómez. Suplentea, Arantzazu Puente Zorrilla. Bigarren suplentea, María Carmen Moreno Sánchez. Aurrenengo bokala, Silvia Páramo Amézaga. Suplentea, José Ramón Urquijo Polanco. Bigarren suplentea, Igor Silva Sanz. Bigarren bokala, Fernando Lazcano Txabarri. Suplentea, Óscar Reche López. Bigarren suplentea, María de la Peña Navarro Alonso. Eta listo. Bueno, programak aukeratzen ditu bederatzi, maikide bakoitzentzako bederatzi pertsona. Ez ditut irakurri bederatziak, baina bueno,
suposatzen da honekin, baina jakin dezazue, hoiei ezin baldin bada notifikatu, bestetetik jarraituko dugu. Ez ditut irakurri, baina nahi baldin badezue, hor dago lista, bale? Bueno, pues, besterik ez, honekin amaitutxat emango dugu udalbatza. Mila esker. Bale, zuta kasua.